Ongi etorriak, solasten Romi podcasteko saio berri batera. Gaurkoan ni egonen naiz, Aitziber ordezkatzen, eta gogotsunago, benetan, gaurko saiorako, mai gaineratuko dugun gaia berezia delako. Poesiaz, arituko gara, emakume ejituek idatzitako poesiaz. Hain zuzen, eta hemen bildu gara hortarako, Palmira, ongi etorri. Eskerrik asko. Ane, ongi etorri, eta Azalia, ongi etorri. Ez da kasualitatea gai honen hautaketa, ez? Segituan ospatuko duzuelako ekitaldi garrantzitsu bat, antolatzen ari zarete orain, Kera elkartetik, azalduko diguzu, Palmira, zer ari zareten antolatzen? Bai, noski, begira, aurten, 3. edizioa, Keraren poesia errezitaldia jardunaldia egingo dugu, ez? 3 urtez egin dugu ekitaldi hau, eta batez ere da emakume guztientzako leku bat nun partekatu beraien poesiak, ez? Eta ikusi genuen, emakume hijitu eta gazteak batez ere, oso bakarrak sentitzen zirela beraien bizitza literatura mundu horretan, ez? Zeren azkenean, batekin hitz egiten, Asturiaseko zeilarekin, begira, prima, superbakarra sentitzen naiz el bicho raro, zeren inork ez du hau baloratzen. Ez? Orduan, ekitaldi batean, beste emakume hijitu batzuk ikustea ere bai literatura, poesia egiten dutenak, ez, hor ja bakardade hori joaten da. Ez? Eta behintzak estatu mailan ere bai errekonozitzea beste emakume hijituak erreferenteak nun liburuak egiten dutenak, eta literatura mailan guk ere bai ahotsa izatea, ez? Espazio bat sortzeko ere Hori da. Eta, batez ere ekitaldi hau da emakume guztientzako, bale? Ez da bakarrik emakume hijituentzako, baizik eta hemengo emakumeak, edo ez dakit, edo zein parte hartu aldezake, eta nahi baldin badu errezitatu poesia edo zeinena, ere bai. Aldu, ez da bakarrik izan berarena eta idatzi behar du bera, ez? Baizik eta errezitatu. Bai, eta azkenean, balde batetik baizen, hori emakume hijituak bai daudena ja poesia munduan, ez? Baina arteko, elkarlana edo, hori sentitzea, baina gero ere gertatu zen izan zen, lehenengo urtean konturatu ginena, poesiak ematen digula modu bat besteen bizipenak ulertzeko. Azkenean, sentimendu hori nola sentitzen den, nola transmititzen den, askotan poesiak egiten du beste modu batean. Zu pelikula bat alduzu ikusi eta alda zure gana iritsi, edo abesti bat entzun eta baita ere ez, baina poesia azkenean, ikuste duzu nola unkitzen den, nola kontatzen dizun, eta batean ez da bakarrik zerbait kontatzen ari, ez? Aria bizitzen ari justo momentu berdinean, orduan, gela... sala hortan gertatu zen izan zen oso magikoa, eta izan zen bagenekien poesiaren eindarra, ez? Zein zen, baina gero bizitu hor, eta nola, gelan zeuden emakumeak jatorrian hitzekoak, eta bai adinean hitzekoak, eta bar, eta nola denak konektatuta geunden momentu berdinean, ez? Eta ere, 3 urteak Irungo emakumeen etxean egin da, eta guk esan beharra dakagu, gela hori, magia dakala, guk beti gaudenean hor, eta etortzen denean kanpotikan jendea ere, oso gustora sentitzen da, zaindua dagoelako ere espazioa, ez? Eta horrela egin behar dira gauzak ere, baina hori, beti gustatzen zaigu esatea, ondo egiten direnen gauzak, ondo egiten direla, ez? Eta Irungo emakumeen etxea guretzako etxea bihurtu da askotan, eta ere uste dugu horrelako ekitaldiak egiten dute, emakume hijituen etxea ere izatea. Ez, eta espazioiek nola konkistatu, ez, batzutan. Eta nik uste dut lehenengo 2 urteak oso ondo jundirela, eta 3. hau espero dugu ere. Eta liberean urteari, lazitoa. Jartzeko, ez, como un broche final. Zaudete beraz. Bai. Eta 3. edizioa da, ipatu duzu da. Eta 2 urte horietan ere zerbait magikoa sortu zela erran duzue. Azalia, zuk nola bizi izan zenuen hori, magiarekin ere unkitua sentitu zinen, zer suposatzen dugu zuretzat horrelako ekitaldi batek?
pues yo fui a uno, ¿no? Al primero. Ey. Y yo me acuerdo que yo llegué tarde y tal. Y cuando llegué y escuché a... ¿Kelly fue? Sí, ¿Cómo se dice? Redactó, no. recitó. Recitó uno que a mí me emocionó. Y me acuerdo que yo me puse a llorar y cuando acabó yo le dije, me ha llegado al alma. Porque, o sea, me recordó a mi infancia y recordé muchas cosas que, pues, son bonitas, ¿sabes? Y que la expresen de esa manera tan bonita, te llega. Sí. Bai. Ederki, eta edizio hontan hainbat gonbidatu izanen dituzue, eta gero ere, solastuko gara emakume olerkari gileetaz, hementxe. Aipatuko dizkiguzue gonbidatuak eta zuentzat zer suposatzen duen toki desberdinetako olerkigileekin ere kontaktuan jartzeak, nolakoa izan da antolakuntza, eta aipatu baita ere zer gonbidaturekin eginen dugun topo. Bai, begira, aurten abenduak lauean izango da, emakumeen etxean, bostetan hor arratzaldean egongo gara, eta gonbidatuak, adibidez, Kelly, Santanderreko emakume hijitu bat da, eta bere sentimenduak beti transmititu ditu idatziz. Ez? Eta orduan berak aurten egin du liburu bat, atera du, eta deitzen da Sentimientos y reflexiones de una gitana alienígena. Sabiratu nola batzuetan, nola sentitu da berak, ez? Eta bera 3 edizioak egon dira, aurten ere bai egongo da, eta neska oso aberatza da berarekin egotea. Ez, bakarri bere nortasuna ikusterakoan eta berarekin solasten dugunean da super alienígena. Hijitu bat alienígena, baina super sensiblea. Poeta gila izatea eta hijitua. Bai. Eta beste eskedozen gaietaz, bera da oso, daki denetatik, eta beti desde una perspektiba berarena. Bai. Berarena. Propioa, ez? Bai, hori da. Gero ere bai, Seila, Asturiaseko emakume hau, bigarren eta aurten ere bai ekiko dugu egongo da bera ekitaldian, eta ere bai liburu bat atera du aurten, eta deitzen da A vosotros, hace 600 años. Vale? Eta ez dut irakurri, baino tituloa irakurtzen, nik esango nuke dela hijituok orain dela 600 urte iritzi ginen penintsulara. Vale? Eta nik uste dut hortikan dijoa, ez? Beraien poesia, eta transmititzen du modu oso propioare bai, sentimendu pilarekin, eta bera baneska ez poesia, nik esango nuke, ez? Osa, bere nortasunare bai da super... Bai. Gero tia Keti, vale? Berak ezagutu genuen, Bartzelonakoa da, eta adineko emakume bat da. Adinekoa ez, heldua. Guretzako, heldua. Bai, hori da, heldua. Eta bere bere alaba, gonbidatu genuen beste ekitaldi batera, eta bera abokatua da. Vale? Orduan esan genion finari, begira ingo dugu ekitaldi bat, poesiakoa, eta bera esan zuen, nire ama hor egon behar da. Zeren azkenean, bera idatzi du beti, poesiare bai gustokoa du pila bat, eta urrian ezagutu genuen alabari, eta abenduan ja bere ama hemen etorri zen, biok Bartzelonan bizi dira. Eta emakume hau, tia Keti, beste liburu bat dauka, deitzen dena Mujer y gitana, mi verdad. Ados? Eta oso emakume espezial. Osa, ja rekorrido batekin ere bai bere bizitzan, ez? Eta referente bat. Eta gero, azkeneko emakumea, hau bai dela keran eta gure bizitzan ja pertsonala, ekipo kera, pertsonalean da referente bat gehienengo gaietan, ez? Osea, feminismo romani, emakume bezala, amona bezala, ama bezala, eta ja, idazten
Oberena da. Bai, oberena da. Eta, bueno, nahi bali mazu kontatu zeu zertia. Bai, bera da la tia Victoria. Bueno, ez dakiten nahi, nik uste dut ja gure podcastean komentatu dugu, baina hijitu herrian helduko pertsonei tio o tia deitzen zaie de respeto. Orduan, horregatik, naiz eta la tia Victoria ez izan gure izeba, ez nirea ez hemengo inorrena, edo la tia Keti, bazkenean da errespetuzko titulo bat bezala, ez? Orduan, bueno, la tia Victoria, niretzako adibidez, ni hasi nintzenean keran lan egiten, osea, niretzako bera ezagutza izan zen, como, osea, emakume hijitu heldukoa, da, feminista, oso arroa horrekin, mediatzailea, nola egiten zuen lan emakume hijituekin, ikaragarria. Osea, alde batetikan, bera aktivismoan eta eskuartze sozialan ere, izugarrizko lan egin du, eta gero, horretaz gain, beratzako da mediadora sozial y poetisa feminista. Bera, hola izendatzen du bere burua, ez? Eta nola lanean dakan indar guzti hori ere transmititzen duen bere idatzietan, ikaragarria da. Eta bera ez da hijitua, euskalduna, feminista, autodidakta, eta holako mila gehiago. Eta azkenean, bera oso ausarta izan da beti, nik ezagutzen dudanetik, eta ez daka beldurra hitz egin behar den gauzetaz, ez? Baina aldi berean, berak izan duen ibilbidea ere zer rekonozimendu dakan hijitu herriaren barruan, gauza guztiet hauetaz hitz egiteko, eta nola ere babesten ditu gero gazteak ere hitz egin ahal izateko gauzetaz tala, azkenean izan da, erreferente oso positiboa, nola bere familia ere bultzatu du, onerako gauzak hobetzeko eta bai bere ilobak, bilobak dena, ez? Eta zu edo norri galdetzen baldin badiozu bere gatik eta zautzen du, uste dut inork ezin duela gaizkitze egin berataz. Eta, bueno, bera, hau da, hemen daukagu, ikusi nahi duenarentzat. Eta gero, bere publikazioa daka diska bat hau dela, deitzen dena Mis momentos y sueños. Eta gero guk 2022an, ez banago gaizki, Lunares y colores liburua publikatu genion, kera elkartetik. Eta hemen dauden poesia gehien bat, bere poesiak hitz dute maltratoaz, feminismoaz, berdintasunaz, la romanipen, que es como la identidad gitana, ez? Askatasuna, azkenean hijitu herriaren lema edo beti izan da salud y libertad, ez? Orduan, nik uste dut bera beti doala, como, hola, hilando fino beti, eta berari entzutea recitar, es de las cosas que tienes que hacer una en la vida, eta ikaragarria da, porque bakarrik bere idatziak irakurtzen, esate duzu, jo, ke potente, baina berak irakurtzen, nola markatzen duen denbora, bere estiloa, osea, oso bera da ere, ez? Azkenean lehen esaten genuen ere besteetaz, eta nola ikuste duzu herrizetaldean, bakoitzak bere estila daukala, ez? La tia Victoria, su estilo le define, ez? Badun hortasun potentea berak. Bai. Eta transmititzen du bere, ez? Bai. Poesiaren bitartez, eta bertzain bat modutan. Bai. Hortzegunean abenduaren 4ean izanen dugu aukera, berekin egoteko. Alba da, gu gonbidapena luzatu diogu, eta bera alduen bakoitzean etortzen da. Orduan, ezin baldin badu, pen askorekin izango da, baina beti bakigu oso presente gautuela gu ere, eta keraren beti hor egon da gurekin, gu babesten eta gu laguntzen ere, eta aurten gonbidapena dauka, espero dugu alizate, eta ezin baldin badu, besarka handi bat emendiken ere beti. Hori da. Ederki, eskerrik asko tia Victoriaren historiare kontatzeagatik eta egiten duzuen lanagatik. Mis momentos y sueños, ez? Izena du diskak eta gero liburuak ere kaleratu dituzue. Ederki. Jarraituko dugu. Diskoa beste hijitu elkarte batek egin zuen, Kaledorkailiko. Bai, hau Kaledorkailiko egin zuen eta hau bai egin genuen guk. Baina bai, azkenean, Kaledorkailiko gazteizen samarnu. Bizkaian eta Gipuzkoan egiten du lan eta haietako bat izan zen diskoa adibidez. Gure liburua baino lehen diskoa izan zen. Ederki. Gero ere emakumeak hautatu dituzue, ekitaldi hontarako, eta horrek ere badu arrazoi konkretu bat. Agian hijituen literaturara hurbiltzean edo poesiara hurbiltzean ere,
eta emakumeenarekin topo egitean, ohartzen gara emakumeek ere islatzen dutela testu inguru soziopolitiko desberdin bat, zergatik hautatzen dituzu emakumeak, zer garrantzi du, eta nola irakurtzen dugu emakumeen poesia, zer desberdintasun dago adibidez gizonekiko, ze testu inguru islatzen dute emakume hauek, eta zer da beraien iruditegia poesian, azalduko diguzue pixka bat? Bai, batez ere guk emakume hijitu elkarte bat gara, ez, eta hor bertan gizonak nik uste dut beste espazio guztietan daudela eta onartzen dute beraien gaiak eta taburik gabe edo zer gauza espresatu edo kontatu dezakete, ez? Eta guk emakumeok baizik beti muga asko daude gure ibilbideetan, ez? Eta segurtasuna, empatia, bibentziak lotzen ditugu emakume hijituok, zeren azkenean testu ingurua ia oso antzeko izaten da, ez? Eta orduan hori nahi dugu guk, zeren azkenean emakume hijituak estatu mailan daude pilo bat, baino bakoitzak bere realitatea izanez, ez? Batzuetan bakardadean dago edo ez du sentitzen beste emakume hijitu respaldoan, baino bere pertsonalitatea la gitana alienígena, ez? Orduan hori da, a pesar de nik nire lengusinekin con mis primas nago, baino nik horrela sentitzen naiz, ez? Zeren gauz hau egiten dut. Bai, eta batzutan ez da errekonozimendua, ez? Baizik eta ulertzea. Osea, azkenan bai aldaketa egoten ari direlako eta orain gauza ezberdinak egite dutenak, da como, ai, mira que guai mi prima, que hace esto, baina gero, benetako momentuan zuzaudenean hor lanean eta egunero eta beste realitate pixka bat ezberdin batean dituzu, beste zailtasunak, agian zure lengusinak dituztenak beste batzuk, ez? Baina, klaro, agian zure lengusinak besten artean berdintasun gehiago dago eta badago jende ulertzen zaituena, baina, klaro, gauza ezberdinak egiten ari direnak, badaude, baina bai, gehiago txoko ezberdinetan, orduan, espazio hauek sortzean on elkartzeko. Eta gero aldi berean, beste emakumeekin ikusteko agian hain ezberdinak ez garenak, gauza batzuetan, eta gero aldi berean, ezberdintasunak bai daudenean, ere kontuan hartzeko, ez? Bi gauza horien arteko espazioa. Eta emakumeak isilduak egon garelako urteetan, eta guk esaten genuena ez zeukalako garrantziarik, ez? Edo zirelako emakumeen gauzak. Eta guretzako ez dira emakumeen gauzak. Bai, dira emakumeen gauzak, baina ez bakarrik emakumeentzat, ez? Eta espazio honetan, bai mutilak ere egon dira batzuetan, baina bakarrik entzuten. Eta protagonismoa emakumeena. Bai, eta gizonak esaten ez, hau zuen momentua da, eta hemen nago disfrutatzeko edo akonpainatzeko, ez? Eta gero iaz, etorri zen emakume kolombiar bat, eta berak esaten zuen, eske nire komunitateko emakumei prima deitzen diot. Guk bezala, azkenean, eta hor, kultura edo ez dakit zergatik, baino similitude pila bat eta gauzak oso antzekoak ditugu, eta gaur egun ikusten diodanean, prima, kolombiar etejitu bat. Beste leku batean, hori ez genuen topatuko, ez? Eta horrelako espazioetan ere sortzen dira aliantzak, horrelako lotura estu bat ere, eta erranduzu ez, unkigarria izaten dela. Eta ze garrantzitsua den erreferenteak izatea, ez? Eta hezkuntza sisteman adibidez ez ditugu erreferenteak, eta zer erranik ez, hijitu erreferenteak, hijitu komunitatearen historian garrantzitsuak izan diren pertsonaiak ez dira lantzen, ez? Hor sekulako utxunea dago, eta sortzen dituzuen espazio hauek ere badute adibidez helburu hori, ez? Mai gaineratzea izenak, duintasun bat ematea, eta errealitate bihurtza ere existitzen direla. Emakume hijituak poemagileak direnak. Bai, hori da. Eta azkenean,
ez dakit, está todo, nola esaten da, no es que vengamos aquí a ser las primeras en nada, ez? Osea, gure atzetikan... La rueda está inventada, ez? Esaten den bezala. Bai, osea, gure atzetikan, osea, emakume hijituak resilienteak eta erresistentzia pila bat egin dute sistema baten kontra. Osea, sistema guztiaren kontra, ez? Eta erreferente batzuk ditugu gure mai gainean, ez? Historia batzuekin, eta hiru neska, hiru emakume hijituak ditugu erreferente, bai? Eta beraien olerkiak, beraien literaturak, liburuak margotzen dutenak da hijituen holokaustoaz. Ez? Osea, nola beraien bila joaten ziren, hijitu kanpamentuetan nola egon ziren, orduan da, osea, historikoki nola espresatzen ziren emakumeak. Eta gauz guzti hauek atera dira, beraiek iaia hil zeundenean, eta batez ere idatzi hasi zuten iaia 50 urterekin. Orduan, gure tia Victoria ere bai, osea, bera hor kuadernillo batean zeuzkan beraien sentimenduak, eta batean, ostras, si esto es gloria bendita. Bai, osea, bapatea izan zen como, pero estos son poemas, no? Osea, ez dira bakarrik. Izena ematen gauzei, ez? Hori da. Hori da, eta azkenean, adibidez, dago Zeija Estojka, bai, bera hijitu australiarra zen, eta... Australia edo Austriar? Austriar. Australia, eta Austria, gente que se confunde, coge un avión y acaba en Austria en vez de Australia. Nola? Austriar, vale. Eta bera familia batean 200 ziren familia hortan, eta bere familia batez ere zaldien zainketan saltzen zituzten, eta horrelako familia bat zan, ez? Eta bera kontatzen du, 10 urtekin berari eta bere amari holokausto batera bidali zizkioten, ez? Eta hor ikusten dugu nola separatzen zituzten emakumeak eta gizonak, ez? Eta hor exterminio biologiko bateko, objektibo erekin egiten zituzten, ez? Eta bera, azkenean, 4 campos de concentración tik pasatzen, eta bera ez zen hil. Osea, bere familiako 6 ez ziren hil. Ez? Eta kontatzen du, 50 urte zituenean, hasi zen espresatzen beraren sentimenduak literaturaren bidez eta margoketaren bidez. Vale? Osea, kigarriak dira gauzak, osea, zenolako pintadak, zenolako hitzak, historioak kontatzen zituztenak, osea, holokausto, osea, bera egon. Bizirauteko tresna izan zen beretzat, ez? Hori dena horrela eslatzea. Hori da. Osea, ja, dena hori superatu eta gero, nola gestionatzen dut hau? Nola gestionatzen dut hau? Bai. Ez, osea, nire familia guztia hil da, ez, hijitua izateagatik. Ez, eta nola egiten diot aurre, ez? Gaur egun, ez daude holokastorik, guretzean gaude, baina nola transmititzen dugu beharroiek eta sentimentu txarroiek ere bai, artearen bitartez. Bai, bera hori egin zuen. Bai, 3 liburu atera zituen, eta 90 urterekin hasi zen pintadak egiten. Osea, ja... 30 urterekin. Ez, 90. Ai, ama, bale, 90 urterekin. Osea, 50 urterekin idazten, eta 90 urterekin ja margoketan. Hasi zen, osea, ja, como expresión... Ez, ateratzen... No tengo nada que perder, ¿no? Hori da. Bai. Eta gero daukagu papusa. Papuza. Pues Papusa fue una gitana polaca que nació en 1907 y era nómada en
pues nómada, con su Sí, nómada. comunidad, que se llamaba Polska Roma. Y aprendió a leer y a escribir en secreto, porque no era común pues entre los suyos. Y bueno, se dedicó a escribir canciones y poemas en romaní sobre las dificultades que tenía el pueblo y su situación, y sobre el Samudaripen, que es el genocidio. ¿Vale? Y después la conoció y hizo reconocerse un poeta, que lo voy a leer porque no me sé el nombre, Jerzy Fikowski, que le ayudaba a traducir sus publicaciones en polaco, y eso le dio mucho reconocimiento. Y bueno, murió en 1987 y fue como una figura muy, muy reconocida por los gitanos, por lo que ayudó a reivindicar lo que viene siendo el genocidio y las dificultades que tiene el pueblo gitano. Y a día de hoy es una grande... Pues sí, en la parte de como más, bueno, Europako goiko partean, bai izan da como la voz del pueblo gitano, ¿no? Del Samudaripen, bai. Bera bizi izan zuen ere bai lehenengo pertsonan, ez hori guztia. Genocidio guztia. Bai. Sí, en la Segunda Guerra Mundial, o sea, sufrió lo de los nazis junto con los gitanos, lo que viene siendo con su familia. Sí. Beraz, gordintasuna sumatzen alda bere lanean. Sí, por lo que dicen es que sí, por eso al día de hoy la voz de ella es muy reconocida, porque hacía sentir lo que sufrieron en la Segunda Guerra Mundial. Sí. Ederki. Bai, gero bukatzeko referente mailan Katarina Taikon, da emakume hijitu Sueziakoa, bera hijitu kalderaz zen. Zeren lehen hijitu familiak izen bat zeuzkaten depende ze lanak edo ze lanbideak zituzten. Eta hau da kalderaz. Hierroekin eta gauz guztiekin. Hortik, heldu da adibidez kaldereroena? Izaten alda? Ez dakit, etorri ez zait burura. Gure lehenengo solasten Romi kaldereroen inguruan da. Alduzu begiratu. Ez dut aditu. Bai, baina... Ez bertze batzuk bai. Hortik dijoa gauza. Bai, eta Katarina, Suediako hijitu herriaren eskubideen alde borrokatu zuen. Osea, imaginatu, emakume hijitu bat momentu hortan. Osea, holokausto hijituen bilketa egiten zenean, ez? Eta bere borroka printzipalak zen, umeen hezkuntzan sartzea, osea, hori eskubidea hori betetzea, gero etxe bizitz on bat izatea, osea, ez egotea alas afueras edo txaboletan, ez dakit zegoera, baina imaginatzen dut oso gaizki bizi ziren, eta segregazioa bukatzea. Ez, hori ikusia, bai, hori da, horiek ziren beraien borroka hijituen eskubideen alde. Ez, eta gero bere literatura umeentzat zen, eta 13 kapitulo seriak egin zuen, barkatu. Ez, eta protagonista neska hijitu bat zen, eta deitzen zen Katitxi. Pizkat euskaldun katitzi. Katixa edo, bai. Eta berazen adingabeko hijitu bat, eta kapitulo hauek kontatzen ditu nola joaten da campamento, hijituekin, osea, zenolako bilketak egiten zituzten, zenolako segregazioak. Ez, eta hor, zenolako arrasakeria ere bai bizitzen eta sufritzen zuen Katixa neska hijitu bat izan da, eta oso txikia. Ez? Eta, bueno, rekonozimendu bat du, zeren azkenean, lorpen hoiek, osea, eskubide hoiek lortzeko hijituak, azkenean lortu zituzten. Osea, ume txikiak azkenean hezkuntza derrigorrezko mailan joan ziren, eta etxe bizitza finkoagoa izatea lortu zuen. Azkenean, ez? Eta azkenean ez da bakarrik idaztea. Zer idazten dute, zergatik eta ze historioak, ez? Idazten dute. Hori da, eta Katerina, ez, aipatzuzu. Katerina moduko figurek ere oroitarazten digute eskubideak norbaitek borrokatu dituela, eta ez ditugula guk orain magiarengatik, ez? Oroitu behar dira figura horiek ere oroitarazteko atzean dagon borroka,
hori ere kontuan izateko eta borrokatzen jarraitzeko, ez? Eta pixka bat fokoa esaten dezuzuk, hezkuntza mailan zenolako erreferenteak ditugu. Gauza hauek, gitanizatzeko pixka bat, eskolak, hezkuntza, hor gaudela, guk ere bai, erreferente literatura mailan jartzen dituztenean emakumeak, jartzere bai emakumeak, bai daudela. Bai daudela, ez? Eta azkenean, guk kera elkartean gaude beti super aktibatutak, referenteak ikusten, ezagutzen, eta hezkuntzak, eskolak, badeitzea, ez? El Día de la Ciencia en la Mujer, badeitu bai daudela, ez? Eta hor, pankarta horretan, emakume hijitu bat ezagutzea izango zen hoberena, ez? Gero ere, hijito den neska txiki batek ere ikusteko eredu hori eta motibatua sentitzeko. Azali, adibidez, zuk sumatu duzu beharra eskolan edo historiako klasetan ezagutzeko zure jatorrearen historia. Sí, demasiada, porque yo me vine a dar cuenta de muchas cosas desde que estoy con ellas. O sea, yo no sabía que había tantas referentes. Y es como, wow, esto hace falta en el colegio. Porque al fin y al cabo, si no nos dicen de dónde venimos o qué referentes tenemos o qué podemos llegar a ser, pues nosotros no... O sea, es como, vale, pues si nos minimizan, pues nos lo creemos. Y así es. Pero luego ves, y ahora por ejemplo en Kera, que hay revistas con referentes, y dices, jolín, ¿sabes? O sea, eso hubiese estado súper bien en el momento que yo estudiaba. O sea, sentirte alienígena, ¿no? Eso es. La carda de Ori. Sí. Vale. Hace mucha falta, demasiada. Y yo que tengo niños, tengo una niña y un niño, yo a la niña le intento inculcar de que tiene raíces gitanas y que puede ser todo lo que ella quiera ser. Entonces, ser ese referente ahora mismo para mi hija me ayuda porque va a saber que tiene más referentes. Zerbait gehiago aipatu nahi duzue? Begira, bukatzeko, Tia Victoria liburu hau dauka, eta bere olerki bat irakurriko dut, gazteleraz dago. Concentra. No quiero dejar de ser gitana. No quiero que marquen los pasos, ni que me critiquen por lo que hago o no hago. Quiero que me quieran como soy, con mi cara morena, con mi melena negra, con mis pendientes largos o con el rojo de mis labios. Quiero hacerme vieja a mi manera. No quiero que por hacer lo que otros quieran me llamen buena cuando muera. Quiero disfrutar de este mundo y de esta tierra. Los años pasan deprisa. No sabes lo que mañana te espera. Por eso yo he decidido vivir mi vida a mi manera, tratando de dejar atrás lo que no vale la pena. Que nadie intente amarrarme, ni dominarme. Soy quien elijo cómo equivocarse. Quiero ser feliz cada mañana al levantarme, regalando sonrisas a los que duermen en la calle, cuidando de mi familia sin dejar de cuidarme. Y ese camino no lo quiero para mí sola, sino para todas las mujeres que quieran acompañarme. Tia Victoriaren olerkia. Bai. Eskerrik asko, mila esker. Zuri. Zuri. Mila esker.